Eta has gaitezen lehen da biziko gonbidatuarekin, eta has gaitezen zuzenean aktuazioarekin. Bere lau bat urterekin hasi zen musika ikasten, bere bizilagun batekin, eta geroztik pasioa, iaia lanbide, ofizio, ogibide bihurtu zaio, eta orain bere ama gogoan, esan bezala, bere lana prestatzen ari da, Karen Ortiz de Ginea, Argasa barruan, gozatu dezago. Zure musuak, zure begiak, nire maitea. Nork dituko ordeak, zure laztanak, nire ederrak. Eta nora txandira nire itxaropenak, zure bidaian galetu dira. Itxaso zure basamortu, zure azken arrasabarruan. Hiru negu joan dira, joan zinela nire ederra. Istilu batean aurrean, zure begian, nire argia. Eta nora joan dira nire itxaropenak, zure bidaian galetu dira. Itxaso zure basamortua, zure azken arrasabarruan. Bihotza osatuko den